Arratsaldeko 4 gaur, take eta Bilbao Basketen partidua, hemen Tolosatik zuzenean, Tolosako Usabal kiroldegian, eta gurekin dugu Iker Arozena, takeko kidea, Metxetan Bitorri. Opa, atxaldean. Bueno, take eta Bilbao Basketen arteko partida ez dakit, ze espero dezakegu gaurko partida honetatik? Bueno, lehia politia ikus dezakegun, astero partidik ez daukegunez, regularidade horrekin, ea partidu politia ikus dezakegun. Bueno, aipatuko dugu sailkapenari begira, take lehenengo postuan dela, 6 partidutatik 5 garaipenekin, 5 irabazita, eta Bilbao Basket oraintxe 9. postuan da, baina 2 partidu soilik jokatu ditu, beraz, esan dugu, pandemia dela eta, liga guztiak ondoriak jasaten ari dira, eta batzuk partida batzuk jolazten dituzte, beste batzuk ez, eta orduan desoreka hori izaten dugu. Eta hori aipatuko du, takeke hoxe, 5 garaipen izan dituela, 6 partidutan, eta Bilbao Basketek garaipen bat eta porrot bat lortu dutela, jokatutako 2 partida horietan, beraz esan bezala, lauetan puntuan hasiko da, hortxe Tolosa, take eta Bilbao Basketen arteko neurketa hori. Eta esango dugu Tolosako take taldean izango ditugula Ekain Konde, Iker Garmendia, Inigo Moreno, Karim Biraui, Josu Lertxundi, Lander Lasa, Euken Uizi, Miguel Cruz, Manex Sorarrain, Mikel Esnaola, Aitor Alda eta Imanol Ceziaga. Eta bestetik Bilbao Basketeko taldean Unai Barandaia, Iker Errasti, Gonzalo Basterretxea, Asier Fernandez, Iker Txakon, Miguel Ruiz, Nahuel Delbal, Inigo Pedrosa, Mikel Pereda, Iker Kortajarena, Elbis Solutxuku eta Inigo Betolaza. Horixek jokalariak, bai Tolosakoak, takekoak eta baita Bilbao Basketekoak ere, eta partida hau hastekoa den, lauak dira oraintxe une honetan. Eta ikusi beharko, ez dakit, Iker, ze espero duzun Tolosako aldetik? Bai, Julen, bai. Bai, esan ez duen bezala lehenengo dijoaz, takeko jokalariek, taldea, entrenatzaiek eta taldeen parteieta. Eta, espero da bintzat, joku azkarra, puntu asko, defentsa estua, demostratu beharko zerrengatik handi joazen liderrak liga honetan, eta Bilbao Basketek ez du aukera hondik euki demostratzeko zertako gai dien 2 partidu bakarrik, bat irabazi bestea galdu, herrik irazita bakarrikan atentzio ditu dezake, igual 8 partidu jolaztu izan balie, igual 7 irazita jongo ziela, perfectamente. Orduan, demostratzeko goi eukiko seguruna, Bilbao Basketekok zertako dien gai. Gero ere, noski, Bilbao Basketek 2 partida besterik ez jokatuta, bagian erritmo falta hori nabarituko dute, ezta? Eta dagoeneko take 6 partida jokatu ditu, lehian sartuta dago, pentsatzen dute nabarituko duela Bilbao Basketek agian lehia falta hori, 2 partidu besterik gabe jokatu baititu. Eta hortxe ikusten ditugu, 2 taldeak kantxara sartzen, bata besteari esku emanez, eta edozein unetan hasi daiteke partida hau. Hortxe dira 2 taldeak. Hortxe ikusten ditugu, edozein momentutan hasiko da, hortxe da paia, oloiarekin. Hasi da partidua, eta Tolosarentzat, takerentzat baloia, hortxe, eta falta dirazi du, epaiak. Kanpora, Ekain kanpora atera da, Ekain Konde baloia hartu eta lehenengoa galdu dute. Beraz, defentsarako ordua izango. Hortxe, Bilbao Basketentzako baloia orain. Vale, esto yo. Hortxe da. Jaurti eta biko. Lehenengo 2 puntuak Bilbao Basketentzat, Tolosa orain baloiaren jabe, take. Euken Uizi baloiarekin. Hortxe Duga bilatzen den edo. Jaurti eta barrura. Karimen lehenengoa, gaur asko ikusiko ditugulakoan. Berak, zuko hobeto ezagutzen dituzu ni baina, jokalariak. Bai. Hortxe. Aurre ikusten dena. Karin Birauen hirukoak. Lehen abentza sartu du, batetik bat, eta hortxe orain Bilbao Basket erasoan. Jaurti eta kanpora, errebotea Bilbao Basketentzako. Hortxe. Bikoa jaurti eta kanpora hori ere. Esposmatu, gero. Falta, Aitor Aldarena. Falta. Erreboteko posizioa kendu dio eta aurretiko lana gogor egin beharko du. Aurrekaria
fisikoki altuko baita. Bueno, gaurtxe, Bilbao Basketentzako baloia berriro ere. Ega, iruko saietuko den, ez dirudi. Defentsa honi. Eta gerentza baloia orain kontuz, kontra erasoa. Laguntza ona eukenena, bi baten aurka iskinean, eta baloia lapurtze bertu Karimek, baina, bueno, ez da izan erabakirik onena. Bilbao Basketentza baloia berriro ere, 3-2. Hortxe... Karimek falta. Falta hortxe. Eta... Bila hortik eta libre izango ditu. Bilbao Basketeko jokalariak. Hortxe zu zenbaki ikusten ez egiten erden. Gertuko duena 6 zenbakia dirudi, Iker Errasti. Hortxe lehenengo jautik eta librea, eta akats, ez du asmatu. Hortxe bigarrena, jaurti eta hori bai, barrura. Iruna. Eta atake baloiaren jabe. Hortxe. Hortxe Karimek bota du bikoa, ez du asmatu horrengoan. Eta Bilbao Basketentzako baloia. Txekoa ezin bota, irukoak ez du arrezatu, Urratxak. Asko bilatzen ari da poste bajuko erasoa, eta ikusten dugunez, kasu honetan Aitor Aldak, baina taldeko pibotek lanago egin beharko dute gelditu errazteko. Hortxe, eta gerentzako baloia orain. Ikusi beharko, zer egiten duen. Falta eta balio du. Karimen bigarrengoa izango da. Karimen bigarren falta, eta... Aldaketa egongo da. Hortxe. Bueno, lehen minutu hauetan zeitxura, Julen? Bueno, esan duen bezala, poste bajuko eraso asko da bilatzen, eta atakeren pare bat akatsei aukera atera diote Bilbao Basketekoek, eta take ikustezakigu erasoan bilatu nahien aukerarik hobena, eta luze jolastu nahian. Hortxe etake baloiarekin orain, ikusi beharko asmatzen duten. Hortxe, baloiarekin... Manes, Solarrain. Horti... Kainen irukoa. Asmatu. Hortik eta hona ekainena, jartutzaia baita, beraz, beldurri gabe bota beharko du. Taldeari aportazioa du nahi badigu. Lehen ikusi dugu kalek eta hau. Ez du asmatu horrengoan Bilbao Basketek. Eta hortxe dago. Iker Errasti. Behin eta berriz bilatzen ari da Iker. Altu da baita. Hor, saski azpian jarri eta hori bilatzen ari dira eta bestearen atzetik. Baina, bueno, takek erakutsi nahi du taldeko defentsa bat planteatuko duela, laguntzekin, ze fisikoki Iker Errasti geratzea ez da lan erraza izango, beraz, denen artean defendatu beharko dute. Ikusi beharko, nola kudeatzen duten hori, Tolosarrek. Eta beste falta bat atera du. Eta beste falta bat. Eta ugari partida hasiera honetan. Eta okor ez da naiz, bonusen sartuko dira. Azkar. Eta berri hona hori. Ontxelen jaurtik eta barrura. Mikel Esnaola sartu berriaren izan da falta. Eta hiru jokalari daudeia faltekin.
Hortxe bigarren jaurtiketa. Eta oraingoan bai barrura bihurtu ere Iker Erastiren saskiratzeak. Eta hortxe, Take orain erasoan. Eki barrura, kantxazpira, kanpora atera. Zabaldu. Baina Imanol Madiarekin ireki barrura da eta ez du sartu baina. Hortxe, aterako du Takek baloia. Imanol Madiarekin. Hiru lerroan. Zer egin du, barrura da. Eta asmatu, bai bikoa. 5-8. 5-8. Hiru gora, Bilbao Basket. Bilbao gasoa beraientzat, bizkaitarrentzat, eta hori kanpora. Txatera du Bilbao Basketentza baloia orain. Hiru golara. Barruan sartu, kantxazpian utxe da Iker, eta saskiratzea berriro ere. Beste puntu, badara martza puntuak Ikerrek. Behin da berriz bilatzen, behin da berriz. Hortxe irukoa, baina ez du asmatu. Hortxe barruraino, azte paso egin dion. Gorputzaren atzetik, kanpora hiru kolerora. Zer egin duen hor. Duzor, barruraino. Defentsia ona eukenena. Kontrarasoa, hortxe da, bikoa sartuko te du, eta barruta. Bai, beste defentsia on bat eukenena, aurrekoan ere laguntza ona egin eta Karimek labea lapurtu du. Eta ikusetakego, eukenen atzeko defentsia gaitasuna handia dela eta demostratu dugu. Pare bat jokalditan. Hortxe orain berriro ere Bilbao Basketez. Zako izan da balia. Hortxe, Imanol esperoan, epaiak du baloia orain. Bilbao Basket 7 eta 10 aurretik. Eta Takerentza baloia. Ireki hiru golerora. Hortxe. Baloiarekin ireki, biko izango da. Ez du asmatua. Eta kanpora. Aipagarria Bilbao Basket 8 rebote joala eta atake bakarra. Ikusi dugu kanastazpinko dominazioa Bilbao Basketen handia izan dela. Saskitik hurbil efikazi gehiago dute eta esan duguna, lanago horri marko dutakek partidua ez du mantendu nahi badu. Hortxe, kontu ziruko orain, Bilbao Basketentzat eta asmatu ez du. Beste rebote galdu bat. Atera ben Bilbao Basketek. Hortxe, berriro ere Iker egin jokoan. Eta berriz ari abiatzen. Iruko berrora. Hortxe irukoa, bozinen eta barrura. Ez du balio. Demoraz kanpo. Beraz, Tolosa, Takerentza izango da baloiari. Hortxe atera. Jokaldi azkarra. Eta barrura, ez da, bai. 2 puntutxo gehiago, 9 eta 10. Gerturatzen ari da, Take orain. Hortxe, Bilbao Basket iruko lerroan berriro ere. Jaurti, ez du jaurtiko. Ondo manez. Keinu egiten. Bikoa ez du asmatu. Eta orain bai, rebote ondo itxi eta Amorren lan ona. Orain bai. Kontraerasoan ateratzeko.
Jaurti, ez, jaurtik eta txarra izan hori. Ez zen aukera goena, egia esan. Hortxe, bederatzi eta 10 une honetan, lehen zati honetan, takek bederatzi eta Bilbao Basketek 10. Lander eta Josu atera dira kantxara. Hortxe, Lander eta Josu kantxaratu berri. Landerek aterako du baloi hori. Hortxe da iruko lerroan. Lander bera orain. Iñigo Pedrosaren falta. Landerek aterako du baloi hori berriro ere. Ea ba, hortxe, iruko lerrora. Baruraino. Eba. Defentsan ondo Bilbao Basket. 3 segundo izango dituzte botatzeko, ez, falta egon da, 14 segundo. Falta beraz, takeren alde. Eta hortxe, Josu baterako du baloi hori. 9 eta 10, markagailu ikusi dezakegu. Bai. Hortxe. Iruko lerroan Jaurti, ez du asmatu. Eta Bilbao Basketentzat orain. Eta sondo bereskuratuta aloia takerentzat. Eba, nola kudeatzen duten. Txea Lander baloiarekin. Barrura. Horti, bikoa, ez du asmatu, baina. Eta bekentzaiko izango da baloi hori horriro ere. Eta hortxe. Jaurtik eta libre, Inigorentzat. Hortxe, lehenengo Jaurtik eta Barrura. Berdin dut honen honetan ez da, 10na, okorrezpanago. Eta orain gigaren Jaurtik eta hore Barrura. Markagailuan aurretik orain take, 11 eta 10. Eta Bilbao Basketentzat orain baloiaren jabetza. Hortxe, iruko lerroan Jaurti, ez du asmatu. Eta takerentzat berriro ere baloia, hortxe Lander. Minutu honak Iñigo Morenorenak, baloi lapurreta, kanasta, Moren hori, eta Barrura. eta beste bat. Bai aurrean, bai atzean. Ba, iruko abantaia orain. Iruko ez. Ba, iruko abantaia orain. Takerentzat, irugora. Duzor. Buelta eman dio partidari. Bai, Bilbao Basket baloia galtzen hasien momentun, takek abantaia txikia hartu du, 4 baloi galdu ditu Bilbao Basketek, takek 2 besterik ez. Eta zaindu beharreko kontua izango da, bilbotarrentzat partida etxera eraman nahi dute. Eta Ikerren faltaren nabaritu du, Bilbao Basketek. Bai. Garitze jokatzen, saski azpion berarekin, baina kantxean ez da goren, eta Bai, bera zen erasoko zentroa eta beste referentzi batzuk bilatu beharko dituzte, erasoa mintzat. hortxe, Asier baloiarekin orain, Inigorentzat, Inigo Barrura doa, iruko lerrora. Ea ba, Jaurti, ez du asmatu, eta takizera bidea ziren. Takerentza izango da. Takerentza baloia, Landerek aterako du hori. Hortxe, Landerek atera Inigorentzat, eta Inigok ez du asmatu horrengoan. Eta Bilbao Basketen kontra erasoa kontuz hor. Barruraino doa, ez du, atera du, iruko lerrora, ez dakit marra zapaldu duen, baina Barrura. Bai, zapaldu egin du. Biko beraz, Bilbao Basketentzat. Eta hartxeto take erasoan orain. Josu baloiarekin. Barrura, Inigorentzat baloi hori. Eta, Esku gona sartu du.
Lander eta Inigoren sarrera nabaritu da. Eta orain, baloia, atakerentzat, Landerrek aterako du. Hortxe Landerrek. Ikutu eta Jorki bikoa, ez du. Ikutu ere egin. Presak, denbora da batura. Hortxe. Txontxo bat. Hortxe ikusi ditugu, lehen minutuak, lehen zatiko minutuak, ez dakit. Zer valorazio, Julen, ikusi dugunarekin? Bai, bueno, esan duzuna, bi Bilbao Basket diferente ikusi ditu bat Iker Errasti jokoan zera, eta bestea kanporata den momentutikan. Erasoko referentzia argia izan da, ez soilik lortu dituen puntungatikan, baizik eta honek ekarri dituen desagustengatikan. Eta baita komentatu duzun bezala, nabaritu da Inigo Morenoren sarrera, bai atzean errebote faltan zirelako, momentu batean 7 eta huts joan dira errebotetan, eta Inigo Morenok pare bat lortu ditu, baloi lapurreta bat, eta bi kanasta, bi kosaskiratzen lortu ditu. Beraz, oraingoz bera izan da faktore diferentziala, eta ikusiko dugu nola jarraitzen duen. Hortxe, 41 segunduren faltan, lehen 10 minutuak amaitzeko, eta 13 eta 14, Bilbao Basket bat gora. 5 falta, bi taldeek, eta hortxe. Nola amaitzen diren lehen 10 minutu hauek. Bat bera, take. Eta Bilbao Basketentzako baloia. Hortxe, 40 segunduren faltan. Azken biak izango dira. Bilbao Basketek duen baloia. Hortzen du dezake, lapustu dezake tolosak, eta ezin azkenean. Etxe, iruko lerroan, Jauti, eta barrura, iruko bera sartu du lehen 10 minutuak amaitzear. 13 segundu, orain, takerentzat. Azkena izango du takek. Azkena izango du bai. Hortxe, zer bilatzen duten, irukoa, bikoa. Hortxe da, bikoa, ez du asmatu da, eta onda amaituko da, lehen zati 13 eta 17. Hortxe. Hortxe lehen 10 minutuak, hasiera indartsua izan du Bilbao Basketek. Iker saskiazpian bilatzen aritu dira, bata bestearen atzetik eta asmatu dute, baina gero esan dugu Inigo Moreno kantxaratu eta horre Tolosak markagailua iraultzalero lortu duela une batean, eta orain lehenengo 10 minutuak amaituta 5 bera etxeko taldea. Txuro ona ematen ari da Bilbao Basket dena den, bi partida bestere jokatuta lehia honetan. Nahiko txuro ona ematen ari da, gogoratuko dugu Tolosak 5 partidu irabazi dituela, 6etatik, eta bueno, ez da bilela Bilbao Basket gauzak erratzi hartzen. Beraz, kontuan hartzeko aurkaria. Eta hortxe, segituan ekingo diote, bigarren laurdenari. Esan dugu, 5 bera, take honetan. Ikusten dugu, eta kontrolantzailea. Atake prest da, bigarren zatiari ekiteko. Bilbao Basket falta da kantxan, orantxe sartuko dira. Eta ekingo diote. Bigarren laurdenari. Hortxe, ekin diote. Eta hortxe da Bilbao Baskete baloiarekin honetan.
Musa bidetzen duten, edo. Hortxe da Iker, baloiarekin. Iker aukera dute Iker, iruko lerora orain, jaurt irukoa, ez du asmatu. Eta gerentza baloia. Eta berriz ere ikusi aldugun ez eta Ikerrek ez bukatu, nola berak zutako desajuste batekin nahiko tiro komodo lortu duten. Hortxe iruko orain eta gerentzat, eta ez du asmatu. Tiro argia zen, eta beharrekoa. Tiro basketentzat bai orain. Hortxe. Irukoa bota. Eta ez du asmatu orain ere. Orain beste bat gertikote du. Hortxe irukoa. Eta gurez. Eta gerentzako baloia. Kaiskarratzean, laurden hasieran. Eta gerentzako baloia, orain inigo baloiarekin. Zer egiten duen. Hortxe. Kanpora atera. Inigo barrura berriro ere. Bizkarrez pasau, Eta bikoa. Bai, asmatu dute. kanasta bikaina, more Facundo Campazoren bideok ikusten nago zen edo. Hortxe. Saskiratzea, ez du asmatu Bilbao Basketek eta gerentza berriro ere. Bibera, orain txetake. Bibera. Eta hortxe, jokaldi politia. Ez du asmatu ba. Pase hona Josurena. Lehen laurdenean takeri asko kosta zaio tiro komodoak pilatzea, eta oraingoz minutu eta 45 segundo hauetan, 3 tiro komodok dituzte, nahiz eta guztiak ez sartu. Beraz, positiboa izango da, goar gustora gongo da tiro hauekin. Egin martza kosta zaia hasieran, baina nahiko orekatua dago partida orain, 15 eta 17. Aulkira, More eta Manex minutu gonak eduki dituzte, eta ea sartu berri direnak beren egin dezaketen. Hori da, ea nabaritzen den. Eta hortxe, Mikel lehenengo jaurtiketaren bila, eta hori. Eta horren partida berdintzeko aukera, bigarren jaurtiketa honekin, Mikelek berak. Jaurti bigarrena, eta gure barrura. Karim atera da kantxara, gogoratu bi falta dituela, beraz kontu zibili beharko da hirugarrena ez alduen egiten, Halaxe da. 11. jokalaria. Eta hortxe da, orain Bilbao Basket, erasoan... Falta egiten du. Josurena, Josu Lertxundi, Hortxe, Josuren falta. lehenengo izango da. Bi jaurtiketa. Bilbao Basketentzat. Lehenengoa, ez da asmatu. Ez dira bat fildu. Hori, tiro libretan. Hortxe bigarrena, ez da ere, baina, horregotea, eta Bilbao Basketek eraman modua. Baloi hori. Harritzeko ikusi dugu Asier Fernandez zortziak ez duela arazorik kanpotik botatzeko, bat sartu egin du, bi jaurtiketa librea kanpora. Hortxe, bi jaurtiketak kanpora izan bezala, eta takirentzako baloi orain. Zer egiten duen, hortxe da, bizi-bizi. Ez du asmatu pase horretan. Beste baloi galdu bat, kontu zilarko dira takikoak horrekin. Beste pitatu egin dira. Ez da lehenengo unelako akatsa egiten dutena. Karimek berak ere eduki du beste unelako akatsa antzeko bat, Kontrerasan prezipitatuta, beraz, baloi ondo zaindu beharko dute, Bilbao Basketek hainbeste errebote aterata, tiro kopuru handigoa da, Noski. beraz, zaindu beharko dute baloia, ez erraino gehiago. Bueno, hortxe, 17 orekatu da partida, iruko bat jokti ez du asmatu, baina Bilbao Basketentzat berriko ere baloi hori. Errebote ona. Nahuel baloiarekin orain, eta takerentzat hori ondo berreskuratuta. Baina, ez du akatsa egin du hor, eta ez du sartu, askiratu hori gutxikatik. Partiko akatsa izan dugu defentsan. Beste behin ere, errebotea ezin aseguratu, lana badago horratzean. Arazoak izaten ari dira, bai, Torresarrak errebote horiekin. Aukerak gehiago ematen ari dira aukeran, Bilbao Basketi. Honetan bai.
orain. Horrekatu partida, 17. Bilbao Basket fuerte hasi da indartxu. Iraultzea lortu du markagailua takek. Eta orain, 17 berdinduta. 7 minutu oraindik bigarren zatia amaitzeko. Falta bana, pitaldek. Eta Julen, nola ikusten duzu? Bigarren laurdenaren lehen 4 minutu hauek, nola ikusten dituzu? Bai, joko aldetikan bi taldeek egonkortasun bat lortu dute, tiro komodoak bilatu dituzte, bai baloi mugimendu ona, bai aurkariaren defentsako akatsak medio, baina ez dute lortu jaurtiketa hauek saskiratzea, eta horren erakusle da, bi taldeek hiruko bakarra sartu dutela, eta bien artean 15 bota dituztela. Hortxe datuak, hortxe... Uxi, behar nola amaitzen den bigarren laurden hau. Espero genezake partidaren momentum batean jaurtiketa sartzen hastea, beraz, 17 puntu hauek normala baino bajoago dira, eta ikusiko dugu, espero genezake, kanpotikan bintzat gehiago asmatzea. Espero dezagun, bintzat saskiratze gehiago ikustea, puntutxo gehiago markagai horretan. Eta segituan jarriko da martxan orain bigarren laurdenaren ekina. Eta takek bera jarriko du baloia martxan. Hortxe hasi da. Egore. Jokoan da baloia. Josu baloia egin orain, beti Txoiruko bilatuko du... Barrura, hori bai. Eta orain hiru gora, take. Zen dugu, momentu horrek iritsi behar zuen, eta nola ez, Miguelitoren hirukoa. Miguelitoren hiruko hori. Eta 17, takeren alde. Bilbao Basket atzetik, nabarmen. Txoiruko. Aski azpian, ez zendu, pentsa ona. Eta take, zabaloia, orain. Tolosarrak. Ondo, atera eta... Segiten den hor, bikoa bilatuko du, eta barrura baita ere. Bost gora. Minutu eskasatean, minutu bat ere ez da pasa, eta bost gora, berri da take. Bai, errebotea aseguratu dute momentuan, korri egiteko eta laster ateratzeko aukera izan dute, eta ikusi dugu. Takek korri egiten dakien taldea dela, bai Karimek amai dezake trantsizioan, Landeren hirukoa, Miguelen hirukoak, aukera asko dituzte eta hoe bilatu behar dituzte. Baina horretarako, aurrean emaitzak izateko atzean lan handia dago, erakutsi dute. Behin eta berreziatuko dute Iker Errastik, Bilbao Basketeko jokalaria, 6 zenbakia, eta behin eta berreziatuko dira jokalari hori geratu, eta albideretzen, korri egin, eta joko azkarra eta puntu erreza lortzea. Oso ondo take orain, bost gora. Partidari buelta eman dio, psikologikoki eta emaitza altu gure. Gura ia eskatu du, Bilbao Basketeko entrenatzaileak. Esan dugu, puntu gutxi izaten ari zirela, ontsen bost hartu ditu, minutu eskasean, Tolosako taldeak. Berriro ere jarriko da martxan baloi hori. Segituan. Hortxe, jokoan da dagoeneko baloia. 6 minutu bigarren laurden amaitzeko. Horrendik ere denbora asko. Eta hortxe, Bilbao Basket baloiaren jabearen. Hortxe. Joa, jautiko du, ez du esmatuko. Ez, kanpora, eta takerentza baloia berriro ere. Aukera takerentza eta abantaia politioa hartzeko. Ikain. Barrura, 7 puntu. Itzela kanasta. Koltsoi polita hartzen Tolosarrak. Bigarren laurden honetan. Egitzen ateko partziala izango den, baina... Hortxe Iker baloiarekin... Zabalduko du, ez Ikerren zabaloi hori... Ez du asmatu, baina...
Ba, hortxe, Ikerre jaurtiko ditu. 2 jaurtiketa libre. Protagonista izaten ari den Iker, Bilbao Basketen. Gaurko partida meitzat. Hortxe lehen jaurtiketa. Eta ez tosmatu ba. Ega, bigarrena. Jaurtiko du. Eta barrura hori bai. Jaurtiketa libra asko izaten ari dira Bilbao Basketeko, baina ez dira asmatzen ari egia esan. Lau akatsi behintzat izan dituze. Eta Takerentza baloi orain, 7 puntu gora. Zazpi 6 puntu barkatu. Hortxe Lander baloiarekin. Takerentzako hortxe baloia, 3 lerroan, Landerrek keinu egin. Hortxe, ez du asmatuko orain, biko hori. Ezkaitarrentzat baloia. Eta hortxe da, kontuz hor libre du bidea, eta hortxe saskiratzea. Erortzen ari zela bikoa. Akatsi atzean Landerrena. Eta 4 puntu, galde orain. Hortxe, biko lerroan Lander. 3 iriki berriro ere, jaurti, eta barrura! Bikotzat eman dute, marra zafaldu du beraz. 26 eta 20, hortxe errepikatena. Hasi dira jartiketak sartzen. Bai, hasi dira, aipatu duzu lehen. Iritsi hartzen momentua. Iritsi hartzera momentuak eta iritsi da. Berdin beste aldean, Bilbao Basketek 8 kare sartu du 3koetan, ez dira portzentaia normalak, momentuat iritsiko da. Bai dituzte eta jartitzaile petoak. Berotu egin behar muñeka hori ez da, Hori hori. da. Esan duguna, 2 partidu besterik ez dituzte jolastu, auskalo entrenatzeko ze frekuentziarekin entrenatu ahal izan dute, egoera zaila da gauza guztientzako, saskioloia barne. Noski. Eta saskibaloian bakarrik kirol guztietan ikusten ari gara, nola eragiten ari den. Pandemia eskubaloian ere izaten ari dira, lehenengo maila horretan, partia, talde batzuk 6 partia jokatuta, besteak 10 agian, ez da batero horrekatua. Atake hori maloiarekin, hortxe barrura, eta dira zidu. Eta Ez gara ikusten ari lehen laurdeneko Bilbao Basketen defentsa on hori, errexari dira bilatzen take aukera, bai erasora barkatu. Saskira erasotuz, bai kanpotik jartiketa komoda bilatuz, eta lehen laurdenean aipagarria zena, hau da Bilbao Basketen defentsa, bigarren laurden honetan ez nuke esango gustora egongo denik kanpokoen entrenatzailea. Hortxe, bigarren jaurtiketa libre, lehenengo asmatu du, bigarren monez ordea, Mikelek, eta Bilbao Basketentzak izango da gole beri. Puntu batzuk eretak ikutzi ditu, Hortxe, jartiketa libretako marretatik. Badirudik ere minatu duela, eskuan, besoan, baina, osatu da. Hortxe, bi falta Takerentzat, 3 Bilbao Basketentzat, eta Bizkaitarentzat, horretxe baloiaren jabetza. Bilbao Basketuko lerroan, ireki, zekitatu behar. Kanpo lateral. Kanpo lateral da, hortxe. Bai, taldeko defentsa ona, bai Aitor Aldaren laguntza, ondo egiten da, eta ez du lortu alde egitea, eta Takeren sorterako kanpoko marra zapaldu du. Takeren mesedetan, baloia orain beraien alde, Tolosarentzat, hortxe barrura sartu, ez da esmatu da, ez da egin maitzen baina, Takerentzat baloia orain dikere. Hortxe da. Seona. Hori bai, Seona hori eta barrura. Asistentzi bikaina Aitor Aldarena, ezker eskorekin. Abantaia politia eskuratzen ari direna Tolosarrak, 29 eta 29 gora. Arte politia da hori, 3koa jaurti orain, eta ez da esmatu Takerentza baloia giro. 3 minutu, bigarren laurden amaitzeko.
zer bilatzen dena. Imanolek. Hirukoa bota, ez tosmatu gutxigatik, baina Bilbao Basketentzat baloia orain. Zer bilatzen duten bizkaitarrek. Otxe da barrura, erori eginda, eta atakentzat, lapurreta ona. Baina Kirolez kontrako falta eskatzen duen taki jokalariek. Ematen duenaren arabera falta normala pitatuko dute. Lander barrura doa. Gustora ez behintzat. Zerbait egin aserre bat zen edo moskea duta bintzat. Tartxe baloia jokoan berriro ere. Imanol. Tartxe da barrura. Bikoa. Ba, 11 puntuko aldea. Hautxe du errepikapena. Hori irukoaren bila irudi da biltzala bizkaitarrak, behar bezala dituzte. Eta lapureta, atera egin da hori. Bikain defentsan hortzak erakutsiz, bai Miguelito, bai Euken, Aitor Alda, hirurak ondo mantendu dute erasotzailea eta ez dute lortu alde egitea. Egia esan Tolosa take, hobeto esan da, ondo ari da orain. Sendo. Bai, defentsan estutzen hasian momentuan ikusi da korriteko aukera izan dutela eta saskiratze errex horiek koltxoi txiki hori eman diote markagailuan eta beharrezko izango da atxeden aldira abantaila horrekin iristea. Bai, abantaila politia dute Tolosarrek. 11 puntu, nikorazkonago. Hortxe, 11 puntu galdea, eta ia sartu du beste hiruko bat. Berreskuratu, berreskuratu baloia Tolosa eta kontuz. Ni hartu du, bai. Talka egin dute. Sudurean edo, aurpegian nonbait. Min hartu du. Gonzalo Basterretxeak. Kaso ondirik ez dio din, Migueli? Neste lorrera gota. Ez, egia esan. Gogo ondirik ez duen aurpegira begiratzeko ere. Ez dut uste asko importako dinik, Migueli. Hortxe, Tolosako take baloiarekin orain, barruraino, ez du... Urratxak, Aitor Aldarena. Urratxak. Eta hortxe, minutu eskas. Bigarren laurdena amaitzeko, 30 eta 30 gora. Ez dute denbora batu. Maieko eta katxea egin dute. Pasa zaile ba. Hemendik ikusi dugu, bai. Pasa zaile ba, hortxe minutu eskas orain. Eta? Beste defentsa hon bat. Ez dago gustora zazpia, ez dago. Gonzalo. Orain ere Miguelekin kruzatu da. Ez dago gustora giztona. Naitzak ere izango du zer esanen eski horretan. Bai. Azpitik batea azpaita inorein gustokoa. Eta hortxe denbora ia orain. Okerrez banaiz lehen ordena 17 puntutan iritsi da Bilbao Basket. Ez dut oso ondo iruditzen, baina bai, lehenengo... Oraino goien bada bintzat, puntu asko zitu sartu. 3 puntu besterik ez, 17 iritsi bada bintzat, lehenengo zati horretara, 3 puntu besterik ez. Bai, 13 eta 17 zen lehen ordeneko emaitza, beraz, partziala, takeren aldekoa, 18 eta 3 izan da. Sekulako partziala benetan, bigarren laurden honetan, oso eskaxa, bizkaitarrentzat, 3 puntu besterik ez. Bai, aipagarria kanpotikan gehiago segatu dira botatzen, 15 hartik eta 3koak, eta 2koak 14 besterik ez dira izan. Eta agian ez da hori bilatu behar dutena. Lehen laurdenan erakutsi digute saskitik hurbil gauza positioak ateratzeko oso edirela. Eta agian zentratu beharrean denbora guztian kanpotik botatzen, kombinatu egin beharko dute. Bai, pentsatzen dut markagailuak ere zer egingo ziela presio hori, 3koen bila joateko behar hori. Baina agian ez da zure esan bezala aukera honena. Den 2koetan nahiko ondo moldatu dira, orain 3koen bila azta biltza fin. Bizkaitarrak. Ez dira portzentaia honak. 7
ez da portzentaia ona. Zazpi besterik ez, hiruko jaurtiketetan. Eta hori takekoak burutik behintzat psikologikoki oso motibatuta gongo dira orain. Bai, orokorrean denboraldian, 6 partidatetik 5 garaipen irabazita eta partida honetan ere ederki menderatzen ari dira. Gaurkoan behintzat ez du ematen lider izateren presio hori notatzen dutenik. Segiton lortu dute buelta ematea eta emaitza atxeden aldira honela joan ez gero, pozik egoteko gauza da, 11 gora. Bai, ez da noski tarte erabakigarria, baina bai dela oso parte politia nire puntu horiek. Eta hortxe amaitzear, bigarren zatia, 40 segunduren faltan, Bilbao-Basketentzako baloia. Zer bilatzen duten, esaten ari gara, iruketan ez da biltzala asmatzen. Zer bilatzen duten orain, bikoaren bila, ez da hori ere. Ba, 3 puntu besterik ez, Laurden honetan eta kontu zorretak orain baloiarekin... Denbora bazuten behintzat. Ez da gustora Alan, ikusi duzu ez da. Bai. Eta areagotzen tarte hori. Falta badut egiteko aukerak. Duko horren bilatu, ez du... Bai, barrura, begira. 6 puntua. 6 puntu lortu ditu, beraz, Bilbao-Basketek laurden eskasio honetan. Eta hortxe, 31 eta 23. Ba, 8 gora oraintxe Tolosarrak. Hortxe, saskiratzea. Kosta zaio baloiari sarera sartzea, baina sartu da. Eta atxedena orain. Ez dakit bi zati hauek ikusita. Aipatu dugu ezta, hasieran Bilbao-Basket potente hasi dela, indartsu. Hori da. Baina ederki eman dio buelta, batez ere Inigo eta Lande sartu direnean jokoan. Hortxe izan du Tolosak goruntzko joera hori. Eta ederki mantendu gainera. Orain alde politia du, azkeneko bi laurdenei aurre egiteko. Bai, hasiera batean 8 puntuko abantaila hau nahiko erosoa da, baina are gehiago puntu gutxiko partidu batean. Ikusi dugunez, 6 puntu besterik ez ditu sartu Bilbao-Basketek eta partidura hurbildu nahi badu, bai edo bai, puntu kopuru hau egin beharko du. Eta bestalde, espero genezake jaurtiketak sartzen hastea, ez bai dira portzentaia onak izan. Baina, bueno, ikusi dugu, atzean estutzen hasi diren momentuan, takek lortu du eraso berrixak ateratzea, eta partiduko gakotzat hori joko nuke. Atzeko taldeko defentsa, nire artean ondo defenditu bai dute. Ba hortxe. Hasieran puntu gutxi ikusten genituen markagailuan, Tolosarra bentzat hasi dira, puntuak gehitzen eta gehitzen. Eta horrentxe, 8 puntuko aldea Tolosarrentzat. Eta hortxe ikusi ditugu, Inigoren eragina batez ere Tolosako taldean, hasieran Iker izan da protagonista Bizkaitaren aldetik. Eta zer uzten digun, 3. eta 4. laurdenak.
Ongi etorri ikusentzuleok, lehenengo bi laurdenak jokatuta, Take eta Bilbao Basketen arteko partida honetan, 8 gora, 8 puntuko abantaia, Tolosarrentzat, eta ikusi dugu, lehenengo zatian, lehenengo minutuetan, Bilbao Basket hasi dela indartsu, eta ondoren partida iraultzea, markagailua iraultzea lortu du Tolosako taldeak, eta 8 puntuko abantaia. Eta azken unean sartu duelako Bilbao Basketik 3koa, bestela 3 puntu besterik ez, bigarren laurdenean Bizkaitarrentzat azkenean 6an geratu da, ikusten dugu, 31 eta 23 markagailua, eta hasiko da, oraintxe hasi. Goroia jokoan, Tolosarrentzat, Takenentzat gorde hori. Zer uzten digun honek, partida honek, eta hartxe, orain. Take gordearekin. Berriz ere ekain kantxan. Lehen laurdenan ikusi dugu, bigarrengoan ez, eta hirugarrengoan berriz ere hasieratik atera. Eta Take jauti, eta barrura. Haze hasiera bikaina, Tolosarrentzat. Arraroa, deskantxura Lander 3korik sartu da behi batea. Iritsi da. Hortxe ikusi dugu, lehen 3koa Landerena. Tartea zabaldu, 11 puntura orain. Eta orain bai, biko asmatu du. Kanasta errez bat, aspaldiko partez. Hortxe, Take erasan orain. Jauti 3koa, ez, hori ez asmatu Landerrek. Eta orain, Bilbao Basket Bizkaitarrak, hori Javi Ederki laportu Landerrek du baloia orain. Aurrera Tolosa. Hortxe da, 3ko lerroan, barrura, iriki, kanpora berriro, barrura da orain, jauti, eta bikoa. Asmatzen ari da orain, Take, asmatzen ari da. Ondo ekain bai atzean eta bai aurrean. Atxeden aldiak ez dio kalte egin da. Tolosarrei. Txikusten dugu, 3koa ez keinu egin du, barrura doa, bikoa, ez du sartu ba, eta Takerentza baloia berriro, Epa, hortxe, apurreta egiteko zorian ibili da. Eta Imanol, hortxe, txaroten, paiari ez da izte pasaden hor. Esperoan. Hortxe, Imanolek atera da, 3ko lerroan da. Aitor, kanpora orain, 3koa jauti, ia, sartu du, baina ez. Bizkaitarrentzat orain erasoa. Landerren falta. Beste falta bat. Eta Bizkaitarrentzat baloia. Txikusten dugu ekain. Iker eskuan min hartu du berriro. Eta falta, adierazi du epaileak. 7 iritu zait, eukenena izango delakoan. Hortxe min hartuta ikusten dugu, Iker. Eta behatzen batean edo. Eta hortxe aterako dute Bizkaitarre baloia. Hori 3kora iriki. Urratxak, bai. Urratxak. Takerentzat hori. Bai irteeran da bai amaieran. Urratxak edo hortik gertibili da, jokalaria. Denbora ia eskatu du. Edo. Ez. Hortxe martxan jarriko da. Jokoa. Imanol baloiarekin orain. Aurrera, Ederki egin du aurrera. Zer egiten duten Tolosarrak. Imanol ireki kanpora. Eta Defentsia ona. Denbora gortu zaie. Eta kontuz orain, kontra erasoan Bilbao Basket. Egan nola kudeatzen duten Bizkaitarrek hau. Hortxe da bikoren bila, azkenen 3koa, jaurtik eta ondo doa, eta bai, barrura, hortxe, abantaia murrizten Bizkaitarrak. Ez dute itxi nahi.
nahiko garbi sartu da. Eta hortxe Taki orain baloiaren jabe. Biko bilatuko du. Ez da sartu, errebotea bai, orain bai. Bi buru atako dizkio seiak, baina Aitor Aldak fuerte amaitu du, saskio azpian. Errebote hartu du eta hortxe sartu du Biko hori. Eta kontuz orain bakarrik doa. Bueno. Kainen akatsa. Ikusten dugu. Sarrera hori. Eta jaurtik eta libre, espaldiko partez. Asko izan ditugu lehen zatian. Hortxe, kale egin du, Ikerrek baloia errebote hartu eta barrura, nola ez. Hontan aldiz Aitor Aldak ezin nukitu egin du seiak. Eta indartxu. Hortxe ikusten dugu, Tartean murriztu da zertxo bait. 6 puntuko aldea. 3. laurden honetan orain. 3 falta dituzte etxekoek. Aldaketa bat. Karim atera 2 faltekin aurreko laurdenean ez du faltarik egin, ez da minutu desente izan. Notizia ona, Takerentzat. Hortxe ez du lortu. Bueno, ikusten dugu hor. Eta jaurtik eta libreak Imanolentzat. Asmatzen duen. Hortxe betako dugu lehenengoa. Aurrera. Barrura. 39 eta 32. Eta bigarren jaurtik eta Imanolentzat, jaurti eta bere bai. Asmatu baita ere, 8 puntuko aldea orain. Hortxe, Bilbao Basket Bizkaitarrak orain, galtzeko zorian, sartu barru hori da. Ona zen baloi hori. Ona zen baloi hori. Ez dago gustora, Imanol. Ez dakit bat zer ikusi duen. Nahiko argi zeukan ba. Ostako barra egiten du. Eta gogorreta epailea. Bizkaetan. Hortxe, Bizkaitaren zabaloia orain. Iruko erran da bosta. Ea, zabaltzen den hori bai eskeari da. Iruko jaurti, ez du asmatu. Eta oso ondo berreskuratuta baloi hori Takerentzat. Ea, zer egiten duen orain zeren biladoan. Hortxe, Imanol baloiarekin. Imanol pasa, hortxe Iruko lerroan. Keinu egiten Karim hortxe dabil. Ez dakila zer egin, jaurti Irukoa, eta ez du sartu gutxigatik. Errebote ona, eukenena. Ea beste Iruko bat. Hau bai! 3 puntu gehiago, 11ko aldea orain, berriro ere. Pase Aitor Aldak eman dio. Horitxe izan da, hortxe jaurti, Iruko garbi, marra dizabaldu gabe. Eta hortxe, txak. Beste aldera begiratzeko keinu egin du Aitor Aldak. Magia pixkat emanez. Futbolean ikusten dugu hori. Baina, saskibaloian ere hortxe alde batera begira eta pasea bestera. Magia asko Aitorrek, magia. Influentzia honak izango ditu. Seguro. Hortxe, 3. laurdeneko 5 minutu agortuta. Lapurreta ona. Bikain beresuratu Karimek, hortxe, eta ederra beste 2 puntu Takerentzat. Berriz ere alde egin dute. 13 puntuko aldea. Bai. Berriro ere alde egin dute. Eta hortxe, Iruko orain, basmatu orain bai, Bizkaitarrek orain bai. Ez dago gustora gogar, Karimekin. Akatsa Garesti ordainduko dute, 3 puntu. Begira.
10 puntuko aldea hortxe, 45 eta 55, baloia galdu orain, Ezen pase ona. eta, Erasoan izango da, ez, Josurena. Josurena. Bueno, Ez dut uste hau ez dagoenik. falta izango da, Bizkaitaren zat orduan. Take bonusen aurkitzen da, falta guztiak jaurtiketak izango dira. Eta aldea, erasoko falta atera nahi izatetik, bi jartiketa oparitzera. Bai, ugari izaten ari gara gainera jaurtiketa libreak, eta hortxe, Unai Bilbaoseteko jokarria, lehenengo jaurtiketa barrura. Ari dira, sartzen behintzat. Lehen laurdenean lau 5 puntu utzi dituzte, eta abantaia hortxe zegoen. Eta bigarrena ere, barrura, eta orain... Aldaketa. Miguel aterako da. Hortxe, Miguel kantxara. Euken aukira joango da, minutuenak izan ditu. Hortxe, Karim Abeiarekin, atera. Eta aldea 8koa da orain. Agerti dautazke, irukolekoan ez du jokin nahi izan, eta ostera orain ondo berreskuratu du talde bizkaitarrak. Bote txarra mandu manesek. Zer bilatzen duten, eta txepikoa sartu bai. Partida garatuko dugu horrek. Akatsa bizkarra hartu dio Josuri eta 2 puntu. 6ra jarri dira, geratu beharra dago. Hortxe, 6ra jarri da, esan dugu, Bigarren zatia amaitzean abantaia polita zela, baina ez erabakigarria. Eta oraindik badago partidua. Oraindik badago. Tolosarrak 5 falta dituzte. Eta azken aldian bintzat asmatzen ari dira jaurtiketa libreetan bizkaitarrak. Hortxe, 2 minutu falta dira, 3. laurden hau amaitzeko oraindik bada tartea. Eta ikusi beharko nola iristen diren bi taldeak partidaren bukaera aldera. Kompetentzia egiten guri, errealizazioa Bilbaosketen atletikan. Tableta dute, zer aztertu izango dute eta. Hortxe, ondoren partida ikusteko, aztertzeko, irudia gertzen. Eta atakel izango du baloia orain. Hortxe, presio altua, Bilbaosketena. Hortxe da Josu, duko lerroan, Karim entako bali hori, iruta bidatuko te du. Pedri egin du hor kontuz. Eta ez errez. Ez zera gira zepaile. Ondo bereskuratu orain. Eba, bikoa. Ika emanez. Eta pat. Eta libre orain. Lurre eroritzen arrisko handi hartu du. Kirolez kontrako falta jasotzeko, baina baloia lapurtu, 2 puntu eta falta. Hortxe, 2 puntu gehitzeko aukera orain. Berez ere, Euken Wizi atera da kantxara. Hortxe, manexen jaurtiketa. Arura. 9 puntuko aldea. Bizkaitarre baloia orain. Zer bilatzen duten bizkaitarrek, Miguelen falta izan da. Falta. Esan dugun bezala, bonusean dago take, falta guztiak 2 jartiketa izango dira, eta Bilbaosket sartzen ari da jartiketa hauek, eta erakusle da, markagailuan hurbildu direla, momentu batean. Orain ikusiko dugu, bi hauetan. Lehenengo barrura baita ere, eta esaten dugu 3 minutu beratzen dira oraindik, laurden amaitzeko, beraz bonus horrek eragina izango du. Bigarrena barrura. 7ra murriztu dute tartea,
Hortxe dabil tarte hori 7, 9, 10, horren guruan, esan dugu, bonusean egotearen hau, Bai. ez da, gauza ona Tolosarrentzat. Eta horren galdu baloia baita ere, tartea ere gehiago murriztu daiteke, hirukoa bilatu, ez du asmatu. Eskerrak Tolosarrentzat. Beste falta bat. Honekin, 18 hartuketa tiro libre bikoitu Bilobasketek, takeren bikoitza, aipagarria benetan. Aipagarria bai. Falta asko ari dira ateratzen, beste saskian ere eukenen amagira ezin izan ditu 2 puntuak lortu, eta hurbiltzen ari dira, tiro libreekin pixkanaka. Ba bai, eta geratzen da, oraindik tartea, edozein falta jaurtik eta libre izango litzateke, eta minutu asko geratzen dira, segundo asko, aurretik. Bigarren jaurtik eta barrura baita ere, ba hortxe, aldean murrizten doa, pixkanaka. Eta gerentza baloi orain, zer bilatzen duten. Ondo, ari dira estuntzen paseen marrak oso altu, intentsitatez, eta atakik ez ditu pase komoda bilatzen. Ba ez du asmatu ba berriro ere. Miguelek. Pase bikaina. Eta atakek entzatoren ondo. Hortxe da, Miguel baloiarekin. Hortxe bikoa bila, orain bai, eskaldiko partez, 2 puntutxo. Oso partidu serioa, euken guizirena. Eta Manes berdin. Politxa saskiratze hori. Eta hortxe, tartea ez da ba, asko onditzen. Eta azken minutuetan, hasta beste biko bat, Bizkaitarrentzat azken unean goixoa bizitzen ari dira Bizkaitarrak. Puntu asko pilatzen, bigarren aurtean 6 besterik ez dituzte sartu. Eta, orain, esmatzen ari dira. Hortxe hirukoa, ez da girit, ez dut sartu. Erregotea Tolosarrentza berriro. 5 puntuko aldea besterik ez orain. Eta, Kirolez kontrako falta. Eukene baloia galdu eta falta egin du. Epaiak ez ditu duda askorik izan falta hori Kirolez kontrako jotzea, baina, bueno. Ba ez da ba, une gozoa Tolosarrentzat oraintxe bertan, abantaila polita zuten, lehen bizatiaren amaieran, baina hurbiltzen ari dira 5 puntuko alde orain. Naiz eta hasiera ona eman laurdenean, takek, laurden hau Bilobasketek da, laurden hau irabazten. Hartzea da Bizkaitarrentzat bai. Eta horrendik geratzen da, minutu eta zerbait eman dezake falta gehiago egiteko, eta hori etekin atera dakioke, Bilobasketek. Laurdenean 9 falta joango dira, takikoak. Ez da gutxi Ez. Ez da gutxi Bizkaitarrak hiru falta besterik ez dituzte egin. Txalandar ikusten dugu. Txalanetan, Bizkaitarrak orain erasoan, jaurti bikoa, eta ez du asmatu. Eskerrak orain, Tolosarrentzat. Falta orain. Bonusen sartuko dira, 2 aldeetan orain, falta guztiak, 2 jaurtiketa izango dira. Ekainek atera du falta. Ba, bonus horrietik inateratzeko astiri badagoen, Tolosarrentzat. Hortxe, Miguel baloiarekin Lander egirukotik, ez du jaurtik, bikoa izango da, eta barura. Biko luzea, Biko luzea hori da. gaur egun gutxi ikusten den horietakoa. Sartutako hori. Eta hirukoa orain, eta barrura. Ez du hirukoa sartu duen. Eta ez da ba, albiste hona hori Tolosarrentzat. Bukatzen ari da 3. zatia, eta tartea oso murritza da. Ikuslearentzat agian politia, baina Tolosarrentzat ez. Bikaina hori, mate hori. Errex egin du.
Zerek iritsi eringo, baina Ez, kantxako guztiak ere ez. hortxe salto dikaino du. Eta hortxe orain bizkaitarrak erasoan hirukoa eta sartu gainera. Dio, baina espero hori sartzea, ikaina izan da hiruko hori. Horti, eta listo, amaitu da, ez dakigu partziala den ikusiko dugu. Baina bizkaitarren alde, seguru. Bai, ala bai. Ondo hasi dute laurdena Tolosarrak, baina ez dute hain ondo bukatu. Hiruko ikaragarria izan hori. Ikusi beharko markada joan da honen, honetan. Eta hortxe azkeniko laurdena besterik ez zaigu geratzen, eta hortxe puntua besterik ez. 9 minuturen faltan, ikusiarentzako politia partida, baina ez dakit bat Tolosarentzat zorionekoa den markagailua. Lehen esan dugunaren erakusle, Bilbao Basketek 2 partidu bakarrik jolastu ditu, agian ez du jokoko egonkortasun hori, eta erakuslea bigarren laurdenean 6 puntu besterik ez hartu, eta hirugarrengoan 30 sartzea, 5 aldiz gehiago. Eta gainera, kanpotikan jartiketak sartzen, eta jartiketa berdinak ziren, libre, bakarrik, eta komodoak. Beraz, ikusten dugu ez dela talderik egonkorrena izango, bai situazioa, bai denangatikan, eta sartzen hasten badia, beste laurden on bat egiten badute, partidua poltsiban izango dute. Beraz, takek partida irabazi nahi badu, ezin du utzi 30 puntu sartzen laurden baten. Hirugarren laurdenean deskantxura baino puntu gehiago sartu dituzte. Hala da bai, 30 puntu ez dira gutxi ba laurden batean sartzeko, eta alaxe egin du, Bilbao Basketek. Zertxo gehiago egin beharko dut, takek, galduztu nahi bintzat. Eta segituan orantxe jarriko da martxan, azken eta laugarren laurdena. Eta hoxek, izango dira partidako azken 10 minutuak. Hala ere, klabea atzean. Atzean ondo defenditu dutenean, puntu errazak eta aurkaria puntu gutxitan utzi dutakek. Eta ez da kaso izan hirugarren laurdenean. Hortxe... Lehenengo jokaldia. Eta perentzako baloia, eta ezpanago. Bai. Luitxa edo borroka, pitatu du. Ea ba. Takek... zer egiten duen, hortxe Lander baloiarekin orain. Miguel Landerri ondo bilatu eta barrura. Bizkar hartu dio. Hiruko aldetxoa. Minutu askoz ekain kantxan antolatzaile lanak egiten. Eta ez da, bezki. Orain hor bizkaitarrak hiruko bilatuko du, alde indio alde horrek. Bi defentsa takerenak. Tolosarren mesedetan. Landerrak atera. Eta hortxe, ekain, aldatu baloiarekin. 0, zenbakia. Miguelentzako. Miguelek du baloia orain, buelta eman. Zer bilatzen duen Landerrentzat hirukoa ez. Kanpora, ekainik orain. Eta... Ez da gustora, man esparrez. Eta bizera bidazi duen, Takeren baloia, pentsatzen dut. Ez da gustora 11. Landerrek jarriko du jokoan baloi hori. Hortxe, Miguelek du, hirukoa jauti. Ez du sartu. Lapurta bikaina. Oso naizan da hori. Partiduko lehenengoa ez da, Manesek egin duena. Oso naizan da hori. Ja, badamanazki 2 gutxienez. Lapurreta eta kanasta zuzenean. Hontan ezin. Baina, bueno, ikusten dugu beso oso azkarrak, defentsako gaitasuna, eta ondoren lapurtu ondoren korri egin eta amaitzeko abilia delatza dukela jokalari honek. Garrantzitsua zen, berriro ere abantailatxo txiki bat hartzea, 3 puntukoa zen. Orain, 5 puntukoa, eta beste 3koa sartu duen. Atzetik pasada blokeoan, ekain, eta kastigoa jaso du. Eta bira murriztu dute aldea berriro ere bizkaitarrek, hortxe ekain. Ekainek ireki Miguelek baloia orain, barrura, kantxa, kastiazkira. Argia, bai. Bestalde aipagarria eta poztekoa, liga honetan lider doan taldean horren beste jokalari gazte garrantzia eta minutu desente izatea. Alaxe da. Ikusi ditugu bai 18-19 urteko jokalariak kantxan, bai
Euken Wizi, Manex, Ekain, Aitor Alda, eta postekoa da. Bate mataztu dago barkatu, baina, bueno, denen izenean, Hortxe. liderroan taldean. Belaunaldi gazteak indartxu, hori seinale hona da. Tolosarrentzat, Bai, eta beharrezkoa noski. etorkizuna badago. Eta veteranoei meritorik kendu gabe noski, baina... Denen lana izango da, Bai. txikiek ere ikasi beharko dute eta nonbaitetik. Baina lan bikaina, benetan gazteak eta Arrobiko lan itzela. hori da. Eta hortxe, 4 puntuko aldea orain, hirukoak sartzen ari da orain Bizkaitar taldea, azken aldian, eta ez da erraza izaten ari Tolosarrentzat. Hortxe, ez du, fein egin du. Jamaikak orain hirukoa jaurti, ez du, esmatu oraingoan. Orain bikaina sartu du hirugaren laurden amaiera, baina esmatu oraingoan. Hortxe ba. Ekainek baloia, hirukoa jaurti, ez du asmatu. Zuzen zijoan ba. Ondo ziren bai. Lauko aldea, 7 minuturen faltan. Zuzen, baina ez. Fuerte etxe aukeran. Zer egin du gero. Hortxe, hirukoa... Ez du asmatu, erreboteak, oso, pakean izan da. Erasan ondo hitz egin dugun bezala, Ekainek pare bat jokaldi izan ditu atzean, bere aurkariak tiro erraza bilatu dituenak, eta orain Gogorrek ere baki du aurkian esertzea Ekain. Izan dugu Ekaine, gaztea, altu ere ez da gainera, baina hortxe, Gogo jartzen dio. gogo gartzen dio. Hortxe Landerrek baloia ireki, kontuz, izatera, batik. Duze presio altua orain Bizkaitarrena, Lander bakarrik da hiruko lerroan, jaurti, ez du somatu, errebotea, Falta izan du, falta. bi tiro. Bi tiroa Tolosarrentzat. Partiaren azken laurdenean sartuta gaude. Inigo ere hortxe ikusten dugu. Eta Mikelentzat orain, bideotek eta libre. Hortxe, lehenengo jaurtiko du. Ega asmatzen duen, ez da asmatu ba, lehenengoa. Zirudien barrua zio gara baloi hori, baina kanpora egiten da. Hortxe, bigarrena, hori bai, puntua gehiago. Bizkaitarrak orain puntuen bila, eta lapurreta, Ondo Lander, baina ez dut lortu ez. Basketentzako izango da baloi hori. Ez da gustora Iker. Teixu zen. Hortxe, falta gutxi momentuz. Bila basketor, puntuen bila. Munduko abiatu bate du. Barrura doa, ez da duzu. Falta pitatu du beran, Karimen hirugarrena izango da hau. 7 minutu falta eta oraindik ez da arazoa, baina kontu zibili beharko da. Kontu zibili beharko du. Bai, Karimek erasoan protagonismo izan duen momentuetan lortu dutakek abantaia ateratzea, beraz, kantxan dagoenean notiziona izan daiteke. Naiz eta pare bat akatse egin dituen. Hirukoa bakarrik eta ez du asmatu. Eta berriz ere, hirukoa bakarrik bota du. Ez da soilik bote egin duela, bakarrik zegoen. Eta orain bikain dikoa, Tolosarentzat, Takerentzat. Berriro aldea pixka bat handitzen. 7 puntu, ekarretzen dago bai, 7 puntu bat orain. Bueno, ez da txarra, 7 puntu aldea 6 minuturen faltan. Landerren falta, bai. Ez da albiste hona hori. Eta Lander barrura, kanpora hobeto esan da. Txe, 5 puntuko aldea, eta bat gehitzeko aukera Bizkaitarrentzat. Baita gehitu ere. 4 puntuko aldea, iztu dago partida. Hortxe etak egadoi orain.
partido politia ikusten ari gara. Karim Olaiarekin, Imanol Inigori, barruan Inigo, bai, asmatu. Orain garrantzitsua dira puntu guztiak. Ez dago utxe egiterik. Eta hortxe Inigoren saskiratze bikaina. Kontuz orain iruko abiatuko du, oso ondo doa, ez du asmatua. Eta Tolosan ez berria. Hau izan liteke. Pase bikaina. Bikaina jokaldiari. Partidu oso kompleto Inigo Morenorena. Atzean, aurrean, paseak, saskiratzeak, irukoren faltan igual. Botatzen den. Tartetxoa berriro ere 10 horretara hurbiltzen ari da, irukoa kontuz Bilobaskorentzat eta asmatu baita ere. Asmatu iruko jartiketa. Berriro ere akatsa orain, takek. Kontuz ibili gara du. Eta orain oso ondo berreskuratuta baloia Imanolek. Hortxe doa bakarrik, munduaren kontra. Bakarrik zen eta atzera egin du. Zer egiten duen, hortxe ez du asmatua, eskerrak. Hora betatorri zaion. Denbora bukatzera errango da. Ez du sartu, Ikerentzat errebote hori. 4 minutu eta zertxoa gehiago. Eta... puntuko alde osterik ez. Kontuzor. Iruko jaurtiko du, ez. Horren bai agian, bakarri da, jaurti eta ondo da. Ez du sartua. Karime, baloiarekin. Aseitasun askatzen. Imanol. Hankare mandio, kanpora. Txarta izango du. Txartea, 5 puntu, 5 gol atake horren horretan, 4 minutu besterik ez partida maitzeko. Eta ez dago argi, nok irabaziko duen. Ikusteko dago. Nola ikusten duzu, Julen? Bueno, laurden honetatik aterako nukeen puntu nagusia izango litzateke iruko marratikan Bilbao Basket asko erasaiatzen, asko. Eta take ez da ari iristen tiro horiek guztiz punteatzera, batzuk bai, baina tiro komodo gehiagiz dituzte aukeran. Eta ikusi dugu, Bilbao Basket oso kapaz da jaurtiketa hauek sartzeko, eta partido irabazi nahi badu, sustoa jaso ez badute nahi, iruko jaurtiketa horiek mugatu beharko dituzte, eta erasoan dinamika berdinean jarraitu. Ez dut uste eraso txarra denik, 77 puntu emaitza txukuna da, puntuazio aldetikan, progresio honen dijoaz, baina bai atzeko lana bai handitu beharko dutelak, bai komunikazioa, bai taldeko defentsa laguntzak, ez duzteko honelako jaurtiketa komodak egiten. Zer nahiko ipagarri iruditzen zait, eta ikusi dugu. Sartzen hasten badira, partidu oso estua izango dugu. Azken 4 minutuak, Andreok. Azken 4 minutuak. 5 puntu galde besterik ez, markagailuan. Eta ikusi beharko. Tolosarrak eta Bizkaitarrak zer uzten diguten azken minutu egotan. Tolosak, take jarriko du baloia jokoan. Hortxe, Inigo baloiarekin iruko lerroan. Ireki, Karimek du baloia, barrura doa, ez da saskiratze egin duen. 2 puntu gehiago, 7 orain, tarte hori. Hortxe ikusten dugu, Karimen sarrera hori dikaina. Lehen gazteak goraipatu ditugun bezala, orain taldea aurrera eramaten ari direnak veteranoagoak dira. Eta... Bigei bat izango da, ez? Bai. Mintzat jartitzaileari falta ez diote egin. Agian Inigok Ikerri egindako falta. Bizkaitarrentzat baloia. Eta zentxan pasatuta. Ez dago erabakita partida. Ez da gutxe horik ere. Ireki irukora, hortxe irukoan ez du zapaldu marrarik, eta sartu bintzat. Eta beste jaurtiketa komodo bat.
Gehiegi aukeran, gehiegi. Hortxe Imanol baloiarekin orain, antolatu mailan. Nibok, baloia, Imanol berriro ere. Hortxe Karim zer bilatuko te du. Horra saskiratzea dio baita ere. Kalitatean hori da. Zero pausoa, altzen hori. Ematen du baiet. Epaia bintzat erabaki hori hartu. Eta berriz ikusteko jokaldi bat izango delakoan. Ba... 7 puntuko aldea, Eta esun berriko zailo Tolosarrari. Ez du asmatu horrengoan hirukoarekin Bilbao Basketeko jokalariak eta takerentzako baloia. Hortxe Imanol. Kontuz alde egin dio baloi horrek. Saskiratzea lortu dezake. Baina alde egin dio. Zorte izan dute. Garesti ordaintzeko aukera zegoen. 2 minutu erdi faltan. Abantaia mantendu beharko dute. Hortxe Lander sartu da. Miguel eta Nibo. Barrura da zaukira. Imanol aurrera. Kontuz. Hortxe Landerrekin jakatu, Lander iruko lerroan da. Keinu. Hortxe... Ez dira sartu baina. Falta. Balau falta dituzte etxekoek. Kontuz. Eta Mikel entzako beste bilautik eta libre. Hortxe, hortik du. Lehenengoa... Asmatu. Bigarrena ere sartzen duen. Garantitxoa dira puntu guztiak. Jaurti bigarrena eta barrura baita ere. Bikain, Mikel. Hortxe, Bilbao Basketen eraso orain. Zer egiten duten. Bikoaren bila. Ez du asmatu eta takerentza berriro ere. Une hauetan ez daude, baloi asko galtzeko Bizkaitarrak. Lander baloiarekin. Bikain orain erasoa. Hiruko lerroan Lander. Ez du asmatuko. Eta Ikerrek errebotea. Hortxe, hirukoa Bizkaitarrentzat aukera bakarrik berriro ere, behin eta berriz aipatzen ari gara. Bakarrik. Arititala jaurtitzen hirukoak eta hortxe Ikerren saskiratzea ari daude. Bigei bat, bai. Bigei bat. Ez dira ulertu, Lander eta Mikel. Aldea badago, baina... Eta bost falta, Tolosarrentzat. Bost falta, Ikerrei jaurtiko du. Eta ez du asmatu, baina Bizkaitarrentzat izango da uste dut. Bai. Ezkatera zaila da. Minutu eta 33. Eta zazpi gora Tolosarrak. Hortxe Iker, eta ez du asmatu horrengoan ere, Karimentza baloi hori, errebotea. Karimek ederki, asmatzen duen orain Tolosak. Ez du izan Ikerrek lehen zatiko protagonismo hori, Ez bat ere. Bikaina hori, eta ederra, saskiratzea. Ederra. 2 puntu polit. Eta 9 puntuko aldea minutu baten faltan, bueno. Bai, poltsikoan izan beharko luketake partidua, akatsa handirik egingo ez balute. Orain badirudi bideratuta dagoela, ikusi beharko ala ere. Nork ez daki, amaitu arte. Hola, saskiratzea sartu den. Baina ez du balio, ez. Ez du balio, baina... Ederra sartu du Ikerrek. Hortxe, Karim ikusten dugu. Ikerrek beste bila hortik eta izan ditu. Enbat, gaurko egunean. Lehenengoa... Ez du asmatu, azken biak. Utsi binitu ba. Beste bat izango du. Iker errastik. Eta ez du asmatu ez da ere.
azkeneko 3 jautik eta lideak, Kutx, Lander orain baloiarekin, Imanolekin jokatu du, Imanolek hortxe, Lander bakar-bakar, joga 3 goleron ez du bota nahi izan, baina Karin hortxe da, barrura egingo du, ez du asmatu oraingoan. Baina, bueno, ya está, 30 segunduren faltan, ez bada miraririk gertatzen, ara, kontuz, Gauza, karragoak ikusi ditugu. Ez du bitzekin goa, oso altu. 3ko bikaina sartu du, 6 puntu aldea orain. Falta egin beharko luke Bilbao Basketek. 21 segundu eta 6ko aldea. Hemendik aurrera, falta guztiak, jaurtiketak izango dira. Halaxe da. Ez da askorako tarterik izango, baina... Partida amaitzear, Imanolek jakarriko du baloia jokoan, 18 segundu, Imanolek du baloia, Imanolek Karin bakarrik doa, eta ez du asmatu. Txapela jaso du. Ez du asmatu, iruka behar du, Bilbao Basketek. Eta ez du asmatu, ba, listo. Hortxe, amaitu da norgehiagoka, 75 eta 79, 6 gora. Take, garaipen bikaina, 7 partida jokatuta, eta 6 garaipen. Bolada honean jarraitzen du, Tolosako taldeak, Julen. Bai, ala da. Esan dugun bezala, asko nabaritu da talde baten irregulartasuna eta bestaren irregulartasuna. Takeren laurdeen gehienak antzekoak izan dira erasoan, defentsan aldiz momentuenak eta txarrak izan dituzte, baina gehien bat azpimarratzekoa da, nola Bilbao Basketek laurden bat izan duen 30 puntukoa, eta aldiz beste bat 6koa. Irregulartasuna notatu da, agian ez daukate egonkortasun hori bi partidokari jolastuta, joko maila hori agian ez dute, baina Take ikusi da zergatik den ligako liderra, eta erakutsi du. Atzean defenditzen duen momentuetan, erasoan kanasta errezak lortu, eta azkenen ez da izan bai baina 75 puntutara iristen dela. Beraz, talde oso serioa da, eta egonkortasun hori denboraldi osoan zehar bilatzen badu, lehen postu horietan beti aurkituko dela. Hortxe, ikusi dugu, ondo kudeatu du azkenean Tolosako taldeak, Takek partida, eta garaipena potxikuan. 7garren ez, 6garrena. Hortxe, errepikapen batzuk ikusi ditugu, aipatu bezala, beste garaipen bat, Tolosarentzat, Takerentzat, eta listo, horixe izan da gaurko ze guztia, eta horixe, bihar itzuriko gara, Eskualoiarekin, haupa telebistan, beraz horixe ondo izan, zaindu eta ondo segi, Julen, zuri ere. Berdin, agor. Arte.